Bueno, horre lehenengo poesia edo irakurketa horretan zerbait aldatzen ari da, ez? Azizate horrekin, hasi du gaur jardunaldi hauek horrekin, ez? Eta militantziare duei dago kisonean asko hitz egiten dugu, herri mugimenduetan gabizenok ez, zerbait aldatzen ari da, militantziare du aukerrera doia, hau ez da lehengo berdina, ez? Eta nik uste askotan hor barnean dauzkogun bildurra asko irtetzen diela, ez? Lehen estan hori, ba, oin zertan bilakatuko garan, ez? Herri mugimenduak, gure taldiak, talde feministak, eta, bueno, guk jakin Josemi Zumaladetik ez dakugula barita magikoik, baina, bai, bueno, ba, hainbat gogo eta kolektiboetatik, bai, atara ditugula, ez dakit, mai gainean jartzeko klabe batzuk, igual baliogarrixak izan aldienak, edo ez. Eta lehengoa izango zen nola antolatzen garen horri begiratzia. Bigarrena, botere harremanak kolektiboki nola lantzen ditugun aztertzia. Bueno, gauza batzuk Martak aipatu ditu, saiatuko naiz ez errepikatzen, baina bueno. Azkenean antolatzeko modua, lanitxeko modua zaintzian ikuste dut, edozein eragietan, ba, helburua garatzerak orduan, ba, beharrezkoa dela horri erreparatzia eta... Martak aipatu da den bezala, guk adibide bezala erabiltzen dugu iruki hori, ez? Laizterre, iruki hori tatuatu ingo nun baiten, ez? Baina nik uste dut gauza batzuk ulertzeko oso baliagarria dela, ez? Alde batetik, bai kanpora begira jartzen ganean, ez? Beste jende bati zerbait transmitidu nahi jagunean, edo zerbait landu nahi dugunean beste eragile batzukin, ero barnera begira jartzen ganean, ez? Itxen dugun hori nola itxen dugun, ba... oso garrantzitsua da hortaz hitz egitea, baina egisa da hiru erpin horrek, hau da, norbanakoan zaintza, ez nia, taldean giroa zaintzia, taldeko kideen arteko harremanak eta bestalde proiektu politikoa, hiru horrek etengabe zaintzen egotia, momentu askotan nahiko kontraesankorra izan aldala, eta etengabe zaintzen egotia inkluso zaila izan aldala, ez? Ideala bai, baina nola ingo hori, ez? Askotan egisa da, aldatzen ari den horretan, beldurrak sortze jau, aber, etengabe nia ari garen begira, edo etengabe denbora gehiago aztaldeko talde barneko bizitzaz hitz egiten, ez? Eta, bueno, azkenean hor klabia izango zen, oreka bat mantentzia eta hortarako mekanismo batzuk albideratzia, ez? Hau da, oso garrantzitsua da, ni momentu baten gaizki balimanago, edo temporada txar bat balimanago pasatzen, igual taldetik ateratzia, edo inkluso taldean gai hori planteatzia, aipatu den bezala pertsonala be politikoa dalako, ez? Baina, bueno, ez daigun ahaztu be, zertarako elkartugan talde honetan, edo zertarako sortu dugun talde bat, ez? Zerbait proiektu bat aurrera eraman alizateko juntagoa, lagunak seguru pila bat izango ditugula, baina proiektu bat aurrera eramateko elkartu gala, eta hori be, perspektiba hori kontutan hartzea importantia gala, ez? Adibide bat okurritzen jat, seguru asko biziko zeinuela taldetan, hilabete batzuk, zoiaztela, bi pertsonen artian kriston pike bat, ez? Etengabe bi pertsona engantzatzen diela, ero beti eztabaidan azten diela, ez? Eta bueno, esan alda taldean, ez? Jo, hau be importantia da, eta bi pertsona hauen arteko gatazka hau kudeatzia oso garrantzitsua da, ez? Baina, bueno, bileretame badauko beste gai batzuk hitz egiteko, ez? Eta nola kudeatu, ez? Oreka hori, bueno, adibidez tresna bat izan alda, olako gure arteko harremanez hitz egiteko espazioak antolatzia edo pentsatzia denbora korretarako, ez dakit, bilera bat aparte itxia, sentimenduen horrenda bat itxeko, edo, bueno, albideratzia, momentu ezberdina gai hori lantzeko eta aurre ikustia, ez? Eta gero, bigarren puntua zan, aipatu duten bezala, botere harremanak kolektiboki nola lantzen ditugun, ez? Askotan, botere harremanak errez hau identifikatzen ditugu gure taldetik kanpora, gure barnea baino, eta askoz gatazkatxoago da, gure barneko botere harremanak kudeatzia eta hortaz hitz egitea, ez? Eta lagun batek askotan komentatzen da ben zerbait da, ez? Bueno, taldetan lehengo gauza hitz egin behar dana da, ze desberdintazundaren gure artian, ze ideologikoki inkluso ze desberdin pentatzen dugun, eta hori hasieratik maila gainen jartza eta poliki-poliki lantzen jutia, ez? Eta kudeak eta kolektibo bat itxia horren inguruan, ez? Modu horretan segurenik anistasuna hitz famoso eta ez ezagun hori, ez? Aniztasuna indargun bihurtu aldogulako, ez? Eta bueno, hortarako zer ingenken, edo, bueno, ba izan aldaukera bat, ba formaziorako espazio eta denbora doztia bebai, eta formazioa ez bakarrik ulertuta txapa teoriko bat, edo norbait etortzea hitzaldi bat ematera, edo jardunaldi batzutara etortzea, baizik eta egonaldien gaitasun ezberdinen aitortza bat inez, eta transmisio bat inez, ba, seguramente lortuko formazio espazio horretan aniztasuna hitz egitea edo sorkuntza hitz egin da, edo esperimentazioaz lehen, sorkuntzarako espazioak irekita be, seguramente formazio espazio hori ez da izango hain vertikala, ez? Eta hori, pixkat, formazio ulertuta transmisio prozesu bat, eta ez hainbeste goitiberako, eta hori ez dakit luzatu nahi zen, hori, eskerrik asko.